Azalpen argi izan behar du. Denbora inbertitu behar da ondo ulertzeko. Konfiantza eman behar diogu pertsonari. Oso, garrantzitsua da galdera egokiak egitea. Eta lasai atera behar da bulegotikan. Zuk nahi bezala azaltzen dizu norbaitek soilik lagundi ezazuke inbertitzen. Laboral Kutxa, banka kooperatiboa. Arratsaldeon eta ongi etorri magazinera, gaur gurekin Josune de Goñi idazlea izango dugu, baina lehenago has gaitezen betiko edukiekin. Gaur 2022ko urtarrilaren 18 da, ikus ditzagun zeintzuk diren gaurko efemerideak. Gaur, baina 1915ean, Santiago Carrillo Espainiar politikari komunista eta Espainiar trantsizioan pertsona garrantzitsua izan zena jaio zen. Egun berean, baina 1921ean, Yoshiro Nambu, Japoniar estatubatuar fisikaria, 2008ko fisikako Nobel saria irabazi zuena jaio zen. Urte batzuk beranduago, 1977an, Ikurriña legeztatu zuten Hego Euskal Herrian diktaduraren ondoren. Bukatzeko, 1971garren urtean, Josep Guardiola Kataluniar futbolari ohi eta entrenatzailea jaio zen. Ta orain pasa gaitezen gaurko lerroburuak ikustera. Arratsaldeon eta ongi etorri magazinera, gaur urtarrilaren 18 da, asteartea, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. 2183 koronavirus kasu hauteman ziren atzo Nafarroan. Osasun departamentuako 30 eta 39 urte bitarteko taldearentzat ireki du koronavirusaren aurkako 3. dosia aste honetan hasiko dena. Nafarroko gobernuak Tuterako eta Zizur zendeako udalekin hirigintza planak idazteko itunak sinatu ditu. Iruñeko udalak behin betiko eten du Sarasate pasealekua berrurbanizatzeko proiektuaren lizitazioa. PSNek gero abaiketa ahal dugu foru erkidegoan etxe bizitza babestu eta eskuragarria sustatzeko foru lege proposamena adostu dute Nafarroko gobernuko lurralde antolamendu etxe bizitza paisai eta proiektu estrategikoen departamentuarekin. Makroetxaldeen aurrean abeltzaintza eredu estensiboa defendatzen duten Nafarroko talde ekologistek. Carlota Ziganda eta Asier Martínez aukeratu dituzte 2021ko kirolari onenak izateko. San Anton eguna ospatu zen atzo Elizondon. Bertan egiten den zozketan bildutako dirua Francisco Joaquin Iriarte Zarretxera bideratzen da. Erresistentzia arazo fisikoa da antzeslan performatiboa asteazkenean eskainiko dute Nafarroko Antzerki Eskolan. Aztertu ditzagun gaurko egunkarien azalak. Diario de Noticiasekin hasiko gara. Lerroburu nagusiak dio etxebizitzaren legeak alokairuaren prezioa kontrolatu eta babes mugagabea arautzen duela. Beherago argazki batek lagunduta, Sarasate berrurbanizatzea mailaren beste porrot bat nabarmendu du egunkariak. Bestalde, 24 gela eta 269 konfinatu Nafarroan eskolara itzuli ondoren azpimarratu du. Gainera, egunkariak nabarmendu du, espartzak bat egin duela Ayusorekin Nafarroara funtsak iristearen aurka. Horretaz gain, Martin Villak martxoaren 3ko eta 78ko Sanferminetako arduradun politikoa izan zitekeela onartu duela adierazi du Diario de Noticiasek. Bestalde, enpresek, Komisiones Obrerasek eta OGTek metalaren elkarrizketatik kanpo utzi dituztela ELA eta LAB azpimarratu du. Eskuinaldeko lerroburuekin bukatzeko, Estebanek zalantzak ditu Nafarroara egindako eskualdatzeetan nabarmendu du egunkariak. Goiko aldean hori azpimarratuta kirola. Asteko lehenengo lerroburuak horrela dio, eskiatzaile nafar bat Brasilekin.
Eta hurrengoak bukatzeko, Carlota Ziganda eta Asier Martínez 2021ko onenak nabarmendu du egunkariak. Orain, Diario de Navarrara pasako gara. Lerroburu nagusiak dio, Nafarroak etxebizitzen alokairuen erregistroa sortuko duela prezioak kontrolatzeko. Eskuineko aldean argazki batek lagunduta horrela dio lerroburuak. Sarasate pasaleku berria bertan behera. Bestalde, 8 heriotzek kutsatu berrien galga lausotu dutela azpimarratu du egunkariak. Gainera, pisuetan egiten ari diren festek bizilagunak nazkatu dituztela nabarmendu du. Horretaz gain beheko azken lerroburuak horrela dio. Asier Martínez eta Carlota Ziganda 2021ko kirolari nafarrak. Gararekin jarraituko dugu orain. Azalaren lerroburu nagusiak dio, gora egin duela koronavirusak eragindako heriotzen kopuruak. Ezkerreko aldean argazki batek lagunduta, bat martxan jarriko dela salgai dagoen Bizkaia dorre batean azpimarratu du egunkariak. Bestalde, Martin Villa krimenen erantzulea izan zitekela onartu duela nabarmendu du. Horretaz gain, ibilbide Atlantikoan beste hondoratze batek 53 hildako utzi dituela ohartarazi du Garak. Azken lerroburua Pablo Bataiaren aipua. Botere multzo batek botere galera mendekatu nahi du. Orain berria egunkaria aztertuko dugu. Lerroburu nagusiak dioenez, gehiengo sindikalak bat egingo du lan erreformaren aurka mobilizatzeko. Beherago argazki batek lagunduta, Simone Veil pastoralean adierazi du egunkariak. Horretaz gain, Martin Villak martxoaren 3ko heriotzen erantzule politiko eta penala izan litekeela iradoki duela azpimarratu du egunkariak. Bestalde hegoaldean astebetean 129 eri hil direla COVID-19arekin eta iazko otsaiaz geroztik daturiko okerrena dela nabarmendu du berriak. Beherago beste argazki batek lagunduta, arraunari buruz horrela dio lerroburuak. Uretara neguan uda prestatzeko. Bukatzeko errepide istripuetako hildako kopurua itxialdi aurrekoen parera itzuli dela ohartarazi du. Euskal Herria irratia bukatzeko. Lerroburu nagusiena Sabino Kuadraren aipu bat da eta horrela dio. Garrantzitsua da erantzukizuna onartzea, baina errepresio politika aitortu behar dute. Bestalde, Elako Imanol Paskolen aipua nabarmendu du. Grebarako aukerak badira, baina zoritxarrez ez gara adostasun batera iritsi. Bukatzeko, Barainengo udalak 19 zaintza kamera ezarriko dituela ohartarazi du Euskal Herria irratiak. Azalpen argi izan behar du. Denbora inbertitu behar da ondo ulertzeko. Konfiantza eman behar diogu pertsonari. Oso garrantzitsua da Galdera egokiak egitea. Eta lasai atera behar da bulegotikan. Zuk nahi bezala azaltzen dizu norbaitek soilik lagun diezazuke inbertitzen. Laboral Kutxa, banka kooperatiboa. Ikus dezagun gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena zein den. Gaur giro lasai eta eguzkitsuak jarraipena izango du. Hotza izpide izango dugu berriro ere eta goizean goiz barnealdeko leku gehienetan izotza egingo du. Temperatura maksimoetan berriz aldaketarik ez. Hori bai, zeruan tarteka behe-hodeiak agertuko dira bereziki kostaldetik hurbil. Haize ahul eta aldakorra ibiliko da, goizean hegoaldekoa nagusituko da eta arratsaldean iparraldekoa. Asteazkena goibelagoa izango da iparri isurialdean. Bertan egunak aurrera egin ahala behe-hodeiak ugariak izango dira eta ez da baztertzen noizbehinka euri apur bat egitea Kantauri isurialdeeko ekialdean. Hegoaldean ordea beste egun batez eguraldia eguzkitsua izango da. Norabide aldakorreko haize ahula ibiliko da arratsaldean iparraldetik finkatuz. Temperaturan gora behera handirik ez, hodeitzari esker minimoak altuagoak izan daitezke bereziki ipar isurialdean, baina hala ere izotza egingo du barnealdean batez ere Araban eta Nafarroan.
Gaurkoan Josune Goñi etorri zaigu platora gurekin hitz egitera. Bera egile berrientzako lehiaketan poesia saieko irabazlea da. Kaixo Josune, zer moduz? Kaixo Jolene, ongi zu zer moduz? Oso ongi hementxe. Josune, noiz izan zenuen lehiaketa honen berri edo nola ezagutu zenuen? Egia esan aspalditik ezagutzen dute egile berriendako lehiaketa. 2011 eta 2018an jada bi sari eskuratu nituelako poesia saian, baita ere. Eta nuen pentsatuta aurtengo ediziora aurkeztea 2021 hasieratik edo nuen plana zerbait aurkezteko orduan hori, aspaldiko kontu bat zen bai. Eta zergatik poesia sailean, zuk beti, aipatu diguzu irabazi dituzula beste poesia sari batzuk, orduan betidanik idatzi izan duzu poesia? Ez, txikitan ipuinak idazten nituen, poesiaz gain, ipuinak eta narratiba pixka talde bat erautzen nuen eta gehien lantzen dudana eta hobeto kontrolatzen dudana bai da poesia, baina baita ere idatzi ditu saiakerak, artikuluak, unibertsitatean ere ibilizan naiz ikerketa artikuluak idazten eta holakoak, eta bai gustatuko litzaidake noizbait narratibara itzultzea, baina orain ez dakit sentitzen naizen gai lehiaketa batera narratiba aurkezteko orduan, poesiara jotzen dut gehien bat. Eta orduan nola hasi zinen poesia idazten? Esan bezala txikitan hasi nintzen idazten, batez ere ipuinak amarekin ipuinak asmatzera jolasten genuen, eta gero abestiekin hasi nintzen ere bai, baina nerabezaroan egin nuen saltoa poesiara ez, eta ipuinak alde batera utzin dituen, egunerokoak idazten hasi nintzen ere bai, eta uste dut momentu hori izan zela 16 urterekin irabazi nuen lehen lehiaketa eta hortik aurrera jarraitu dut poesiarekin batez ere. Eta zuretzako, Josune, zer suposatzen du horrelako lehiaketak irabaztea? Zer ez da bakarrik parte hartzea, baizik eta aipatu bezala hainbat sari irabazi dituzu orduan, nori? Alde batetik esango nuke errekonozimendu handia dela, ez? Azkenean, lehiaketek idazleoi laguntzen gaituzte gure lanak ezagutzera ematera, eta hori uste dela garrantzitsuena, baina aldi berean nolabait estatzen dizute egiten ari duzuna ongi egiten ari zarela, ez? Eta horrek asko pozten zaitu, gero ere bai lehiaketetan normalean ez da sari bakar bat egoten, orduan beste saridunen lanak irakurtzeak ere ilusioa egiten dizu edo sare baten parte zarela sentiarazten dizu. Eta gero, egia esan da, niretzat ere saria bera garrantzitsua da, ez? Ni gaixo kronikoa naiz eta ezin dut lan egin, orduan abiez aurten planteatu nuen nahi nuela lehiaketaren batera aurkeztu diru pixka bat irabazteko, eta hori beti dituzten da ongi. Gero hitz egingo dugu pixka bat hori zure idazle bezala, zure etorkizunari buruz, baina lehenago, orain irabazi duzun obraren izena da Itzalak urraren azpian. Kontatuko diguzu pixka bat zeri buruzkoa den zure obra eta zer transmititu nahi zenuen? Itzalak urraren azpian idatzi nuen 2021 bateko urrian, justo Greziara egindako bidaia baten ostean. Orduan idatzita dago eguneroko bat izango balitz bezala, baina ez nuen bidaian idatzi, baizik eta gero, orduan memoriarekin jolasten dut ere bai, ez? Memoriariketa bat da, eta saiatu nintzen pixka bat iragana, oraina eta geroan azten hiru denborak fusionatuta egongo balira bezala, ez? Aldi berean gertatuko balira bezala. Eta oroitzapen horiek ehunduta daude metafora nagusi batekin, dela itsasoaren azpiko munduarena edo, ez? Bidaia egin nuen nire bikotekidearekin eta egon ginen denbora guztian hitz egiten uraren azpiko hiri bati buruz edo jauregi bati buruz, hondakinak, eta orduan hori oso presente dago denbora guztian metafora bezala. Eta amaitzeko baita ere da jolas intertextual bat Gilda Dolitel idazlearekin, 20. mendeko idazle estatuar bat zen, eta bere liburu bat eraman genuen Greziara, berak Greziari buruz asko idatzi izan du, eta orduan bere aipu batzuk ateratzen dira poemetan txertatuta eta badago oso presente ere bai. Oso interesgarria dirudi. Orduan adibidez, baten batek irakurri nahiko balu, non daukagu zure obra irakurtzeko aukera hori edo baldago aukerari? Momentu oraindik ez, baina aterako dute uste dut pare bat hilabete barru edo
irabazleen lanen bilduma bat paperean, eta hori uste dut egingo dela ekitaldi bat liburu aurkezteko, eta hori izango da irakurgai. Eta orduan zuk, hori esan duzu oraindik ateratzeko dagoela, lehenago parteide bezala beste obrak irakurtzeko aukera izan duzu edo ez? Ez, oraindik ez, guk ere itxaron behar dugu liburu ateratzera, bai. Claro, gero momentuan denek irakurtzen dituzu denen, ez? Bai. Eta Josune, lehen aipatu bezala, zure burua idazle bezala, nola ikusten duzu etorkizun batean edo zer egin nahi duzu hori urte hauetan zehar? Ez dakit 5-10 urte barru ez dakit zer egingo dudan, baina orain bai ditut proiektu batzuk ja martxan. Adibidez, martxoaren 21ean, dela poesiaren eguna, Leire Alonso musikariak idazlea ere bada, baina musikari bezala parte hartuko du. Leirek eta biok egingo dugu poesia eta biolada gamba errezitaldi bat, musika eta poesia nahasiz, Iruñeko Kondestable Jauregian, gero apirila amaieran eta maiatzan, badugu Gualdeen liburu dendan, Iruñan erakusketa bat, nahazten dituena ilustrazioa eta poesia, eta niri tokatu zailan egitea Cristina Jimenez ilustratzailearekin, eta ez dakit oso gustora nago. Proiektu polita iruditzen zait. Eta gero, banabilan egiten poesia lan luzeago batean euskaraz, beraz, espero dut, ez dakit aurten edo hurrengo urtean argitara ematea edo zerbait. Eta beste alde batetik, nire bikotekidea ilustratzailea da, orduan gustatuko litzaiake berarekin ere zerbait egitea, ez dakit erakusketa bat edo liburutxoren bat edo zerbait, baina horiek dira momentuz nire helburuak. Orduan pixka bat ikusten duzu zure burua idazle bezala lan egiten, alden neurrian ez dakite lanbide bezala izatea idaztea? Uste dut hori oso zaila dela argazkilaritzarekin bezala, ez? Orduan, ez dakit, gustatuko litzaidake hori bai, baina realista izan da, zaila da literaturaz bizitzea, baina, bai, errezitalietan, lehiaketetan eta hola, bai, irabazten duzula diru pixka bat, argitalpenekin igual ez da inbeste, segun izan behar zara, boom bat izan behar da liburua horretarako, baina, bai, laguntzen duela literaturak, bai, eta espero dut hor jarraitzea mundu horretan. Pixka bat, galdera guzti hauetan zara aipatu duzu, baina konta eguzu zehazki ze garrantzia dauka idazteak zure bizitzan? Ez dakit niretzat idaztea oso garrantzitsua da. Idaztea eta irakurtzea, esango nuke literatura orokorrean, ez? Uste dut irakurtzen dudala, uste dut ez, argi daukat askoz gehiago irakurtzen dudala idatzi baino. Eta idazketa prozesuetan ere badago ikerketa prozesu bat lehenago, ez? Eta ematen du denbora asko irakurtzen eta gaiak ikertzen gero idazteko. Orduan, horrez gain, Iberoamerika argitaletxean editore bezala aritzen naiz ere bai, eta nire ikasketetan ere, nire ikasketak ere literaturarekin erlazionatuta daude. Gaixuri jarri nintzenean, lehen aipatu dut gaixotasunarena, doktoregoa egiten ari nuen literatura eta generoan, eta hori utzi izan behar nuen, baina bai nire ideia zela literatura irakastea. Orduan, idazle bezala edo irakasle bezala edo dena delakoa, baina bai ez dakit ikusten naiz dela hor literaturarekin lanean, eta nire ez dakit egunerokoan oso presente dagoen zerbaita bai. Oso ongi. Eta, Josune badakigu ere bai argazkilaria zarela, orduan bi esparru artistiko horiek esango zenuke loturari baukatela edo zuk adibidez zure bizitzan lotura egiten duzu horien artean? Bai, egia esan hasieran bakoitza bere aldetik lantzen nuen eta niretzat pixkat bereizita zeuden. Igual izan daiteke ze argazkilaritzarekin pixkat beranduago nintzen eta izan zen momentu bat non blokeo bat neukan idazketarekin, ezin nuen idatzi eta argazkilaritzak eman zidan aukera gauzak beste modu batean esateko, ez, hizkuntzatik haratago edo. Orduan, asko separatu nituen, baina gero denborarekin elkartzen joan ziren eta uste dut batak bestetik edaten duela. Adibidez, askotan esan didaten argazkiak oso poetikoak direla eta uste dut nire literaturan nabaritzen dela argazkilaria naizela, nire poemak eta testuak oso bisualak direlako.
Eta, bueno, gero 2020 amaieran, Trentza Roja fanzinea argitaratu nuen, Ines Martinez idazlearekin batera. Eta hor, literatura eta argazkilaritza biak daude presente, irudiak agertzen dira poemekin batera. Eta, bueno, gustatuko litzaidak olako lan gehiago egitea, egia esan. Bai, justo oraintxe hori galdetu behar nizun, Josunea baukazun pentsatutan hastea zure poesia eta zure argazkiak proiektu batean, ez? Bai, momentuz hori fanzinea egin genuen, autoeditatuta, ze errazagoa zen irudiekin lan egiten duzunean, hori formatua hori izaten da. Eta ez dakit fanzine gehiago egingo ditudan, baina, bueno, pentsatu dut ere igual erakusketaren batean poemak txertatzea ere bai argazkiekin, eta bai, gustatuko litzaidake. Bai. Bagoatzea bukatzen elkarrizketa, orduan, zuk oraintxe irabazi duzun saria da Egile Berrientzako lehiaketan, ez? Orduan, Josun, zuk adibidez, egile berri bati zer gomendatuko zenioke munduan sartzeko edo ausartzeko? Esango nioke garrantzitsuena dela irakurtzea. Irakurtzea pila bat, beste disiplina artistiko guztietan bezala, ez? Bestek egiten dutena ikusten ikasten duzu, eta gero idazten eta pentsatu behar dute ere egiten duten guztia ez dela kristona izan behar. Zer niri gertatzen zait naiz oso autoexigentea nire buruarekin, eta matxakatzen naiz asko, eta uste dut ez dakit, ongi portatu behar garela gure buruarekin eta pazientzia izan, asko landu. Eta gero, ezagunak izateko eta munduan sartzeko nik uste dut gaur egun sare sozialek badutela ez dakit oso indar handia, ez? Nik nire belaunaldiko idazle asko ezagutzen ditut eta gehienak interneten bidez ezagutu ditut. Batez ere igual gaztelaniazko munduan, euskarazkoan gehiago pertsonan, baina bai, eta aldizkari asko daude, ez dakit, zure lana argitaratzeko, idazle gazteontzat, eta hortik pixka bat mugitzea, bai. Bai. Eta bukatzeko, Josune, orduan, zeo zer gehitu nahi baldin baduzu, zure txanda? Bai, komentatu nahiko nuke ere bai, hilabete honetan egiten dela Xavier Portugal Pasaia Iria lehiaketako sari banaketa, nik orain dela gutxi irabazi dudan beste sari bat, eta 28an uste dut ere argitaratuko dela liburua nire lanarekin eta bigarren saria irabazi duen idazlearen lanarekin, orduan, interesa baduzu, bilatzen alduzue, liburua gorputz baten aztarnak elurretan deitzen da. Bai, hori da, argi dago hemendik aurrera, hilabete hauetan ikusgai izango ditugula zure lanak, orduan, irakurri beharko ez da. Hori da, eskerrik asko Josune etortzagatik, eta kontatu diguzun guztiarengatik, orduan, egongo gara, noiz bai, mila esker zuri ere bai. Bai. Ikus ditzagun orain Iruñerriko albisteak. Berrio Beitin mintzalagun programa jarri dute abian euskara praktikatu behar dutenek urtarrian berriro aukera dute mintzalaguna programan izena emateko. Berrio Beitiko mintza praktika egitasmoan parte hartu nahi baduzu, bi baldintza baino ez dituzu bete behar, bata euskaraz komunikatzeko gutxieneko maila edukitzea, eta bestea astean behin ordu betez mintzalagun talde batean parte hartzeko konpromisoa izatea. Informazio gehiago webgunean. Iruñean tokiko gobernu batzarrak gaur goizean onetsi du Sarasate pasalekua berrurbanizatzeko eta hango sareak eta bigarren zabalgunean dauden ondoko kaleetakoak berritzeko lanen kontratuaren adjudikazioari uko egitea. Horrela, amaiera eman zaio joan den abuztuan 10,2 milioi euroan lizitatu zen espedienteari, zeinera eskaintzak aurkezteko epea irailean eten zen. ETT hori beste 3 aldiz luzatu zen ikerketak eta txostenak egiteko, espedientearen lizitazioan aurrera egin eta ari berri heltzeko asmoarekin. Proiektu estrategikoetako mugikortasuneko eta jasangarritasuneko zinegotzi ordezkari Fermin Alonsok jakitera eman du tokiko gobernu batzarrak onetsitako erabakia proiektua lizitatu eta 6 hilabeteren ondoren.
Bueno, gaurkoan Alberto Mendilazoan hau etorri da, labetik gurekin hitz egitera. Kaixo Alberto, zer moduz? Kongoi. Ongi. Bai. Bueno, bakigu bihar elkarretaratzera dagoela, Osasunbideko langileen egoera salatzeko, konta iguzu pixka bat zein den egoera? Pandemia luzatzen ari da, eta lan baldintzak okertzen, eta langileen eskubideak ere murrizten, eta erabaki dugu deialdia egitea Osasunbideko langile guztiei, kalean bere kezka botatzea. Orain momentu honetan, langileak ze egoeratan daude lanean adibideren bat jarri baldin baduzu? Batez ere, lehenengo arretan eta osasun etxetan eta ospitaletan, nahiko gogorra da. Langileak oso nekatuak eta erretak ere ja. Asko luzatzen ari da, eta ez dakit nola erran, baina administrazioak egiten duena da beti gauza bera. Langileen sorbaldan jarri dena eta jazta. Eta langile kopuruari dagokionez, entzun da azken egun hauetan ezingo dutela edo baja hartu edo porrak hartu eta nola dago gainera? Arazoak ez dira etorri pandemiarekin batera, ez? Hor zeuden eta arazo handiena da behin-behineko kopurua, ez? Osasunbidean oraintxe bertan dago 160 inguruan, eta horrela ezin da antolatu ongi ez ospital bat eta ez zerbitzu bat. Zer gertatu den? Holako egoeran pandemia da etorria, eta arazo horiek handitzen dira eta gogortzen dira. Eta olatu bakoitzan gogortzen dira, eta azken finean ailegatu gara eskubiderik galtzea. Adibidez, oporrak edo baimena batzuk, eta pandemiaren hasieran egin zituzten 2000 kontratu berri inguru, ez? Horrela egon ginen 2020an, eta 2001an, batearen apirilean, kendu zituzten 800 edo, eta geratu ziren 1200. Eta 2001an, bateko urrian, berriro kendu zituzten, uste dut 400 edo. Oraintxe bertan, gaude, plantillatik gainetik, 600 langile, eta gutxi da. Eta horrez gain, aipatu duzu langileen kopuruarena ez, pandemia hasi zenetik, baina beste esparru batzuei dagokionez, pandemia hasi zenetik gaur arte, 2 urte hauetan zehar, nola aldatu da egoera edo zer gertatu da hasieratik orain arte? Olatua etorri eta olatua joan da, aldatzen da. Baina kontua da, kendu zituzten kontratu asko azken 2 urtetan, eta nabaritzen da. Bai, lanez gainez gaude. Bai, azken finean dena konpontzen dute, produktibitatea ordaintzen, ez dakit, 20.000 inguru, 20 milioi euro inguru gastatu dute produktibitateetan azken urteetan, eta guk ez dugu, denbora motxetan, igual nahikoa izango da, baina luzatzen bada, egin behar duzuna da jendea kontratatu. Azken finean, produktibitatea denbora motxetan bai, baina gero behar duzu atsedena eta behar duzu bizitza konziliatu eta behar duzu denetarik. Eta zergatik uste duzu eman dela egoera hau? Barkatu? Zergatik uste duzu eman dela egoera hau heldu dela Osasunbidea edo egoera honetara? Azken finean, lehen errandua dena, behin-behiniko langile kopurua hain handia izaten oso zaila da
zerbitzu on bat eman eta lan baldintzak onak izatean. Kontua da, edozein osasun sisteman edo zerbitzuan, oinarri nagusia langileak dira. Bai. Hori horrela da. Orduan, oinarri hori ahula baldin baduzu eta ahultzen baldin baduzu, sistema osoa dardarkasten da eta azkenean erortzen da. Orduan, zuek adibidez bihar zer eskatzen duzu, zein izango litzateke zuentzako konponbidea egoera honi aurre egiteko? Plantilla handitzea, finkatzea, langileen eskubideak bermatzea, eta hori da batez ere. Batez ere, hori, lehen eran dudan bezala, lehenengo harretan dago jendea lanpetuta eta ospitaletan. Baina, azken finean, osasun bidea osoan dago arazoa. Orduan, esango zenuke konponbidearen oinarria izango litzatekeela langile gehiago kontratatzea? Bai, eta gestio eta antolakuntza ere. Uste dugu akatsa handiak egin dituztela, zuzendaritzak. Adibidez? Adibidez, personal langile leku batzuetan nahiko erosoak izaten, eta beste leku batzuetan ezin jezakoa. Hori da kontua. Langileen hobe antolatu eta gestionatu. Orduan, zuk uste hori horrela eginda ez, esan dut horrela hasita, langile gehiago kontratatuta, gero egoera gutxinaka hobetuz joango litzatekeela? Bai. Eta handitu eta finkatu batez ere, Baita ere formazio jarraiturik, baina, batez ere hori, handitu eta finkatu, hori, 8% ailegatu arte. Ezin da osasun zerbitzu bat edo osasun sistema bat mantendu, holako behin-behineko kopuruak egin. Eta zuen eskakizunei erantzuna, zein izan da? Edo entzun dituzte zuen eskakizunak, negoziaziorik edo mahai ingururik egon alda? Bai, bi azken urteetan egin ditugu ez dakizen bat bilera, bai zuzendaritzarekin eta mahai sektorialean, baina erantzunik, bai, egingo dugu zerbait, handituko dugu, lehenengo harretan adibidez, aurkeztu zituzten plan berri bat, baina ez dugu ezer ikusten. Plan, bai, aurkeztu zituzten, baina ez dugu ikusten ezer. Osa, ez dute martxan jarri? Ez, momentuz ez. Eta aurrekontuetan, ez dugu ikusten, igo dute, 1% ez da llegatu, uste dut. Orduan, ez dakit aurrekontu, dirurik gabe ezin da lakoa gauzak egin. Orduan, zein da zure aurre ikuspena biharko eta aurrengo hilabetetarako adibidez? Espero dugu, pandemia ere, jeitzea, ez? Eta espero dugu ere, konbokatoria berriak egitea, plantilla finkatzeko batez ere, eta hobetzea, eta eskatzen duguna, espero dugu, noski, baina, eta espero dugu ere jendea ateratzea ere. Garrantzitsua da zuentzako bihar bezalako mobilizazio bat aurrera eramatea? Guk uste dugu, baietz. Ari gara irakurtzen, bai prentzan, eta bai bulego, sindikatuen bulegotan, etortzen da jendea kezka, eta azken finean, kaleratu behar dugu. Kezkak eta egoera, eta hartzen dugu neurriak, eta mugitzen dira. Eta zuen mobilizazioen ganako harrera, hau da jendearen babesa eta zein da? Herritarrek babesten dute zuen hori salaketa edo? Bai, biztanleak ere ari dira kezkatzen egunero, batez ere osasun etxetan, eta langileak ere jasotzen dituzte kezka horiek, eta gero eta gogorragoa da
eta claro, ematen du errudunak gu garela, baina guzti dugu ez. Osea, antolakuntza hutsa eta hori, plantilla oso gutxi. Eta, bueno, hemendik aurrera, zeintzuk dira zuen aurre ikuspenak esan nahi dut. Aipatu zu oraintxe espero duzuela aldaketak ematea eta konponbide bat ematea ez, baina ez bada horrela gertatzen? Jarrituko dugu, eta handituko dugu mobilizazioak. Eskatzen duguna da, Nafar gobernuari, eskatzen duguna da, apostu argi eta zalantzari gabeko osasun publikaren alde. Eta hori lortu arte, jarrituko dugu. Bai, diskurtsotan, erraz, erraten dute, bai ez, osasuna oso importantea dela, lehenengo arreta osasungintzaren atea dela, baina gero, ariketan, ez dugu ikusten diskurtsoen ariketak. Ordan ekintzak ikusi nahi dituzu, ezta? Bai, hori da. Alberto, orain zehozer gehiago gehitu nahi baldin baduzu, ez dakit biharko egunari begira edo, baina zure txanda zehozer gehiago gehitzeko. Ez, hori, osasunbideko langile guztiei deia berriro egin, bihar 11:00 kontzentraziora joateko, bai Tuteran, Lizarran, ospitaletan, Konde Olibeton eta Palazio aurrean ere, eta animatzea, eta jazta. Alberto, eskerrik asko entortzagatik eta gurekin hitz egiteagatik, barkatu. Eta, aurrerago ikusi beharko egoerak, egoera nola bilakatzen denez. Bai, espero dugu. Mila esker zuei. Bai, zuri. Bale. Eta hau izan da guztia gaurkoz, eskerrik asko zuen arretagatik eta bihar arte. Azalpena argi izan behar du. Denbora inbertitu behar da ondo ulertzeko. Konfiantza eman behar diogu pertsonari. Oso garrantzitsua da Galdera egokiak egitea. Eta lasai atera behar da bulegotikan. Zuk nahi bezala azaltzen dizu norbaitek soilik lagun diezazuke inbertitzen. Laboral Kutxa, banka kooperatiboa. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.